Gaur zuretzat inauguratzen dugu. Ez dut uste geikeria denik esatea, gure udala gaur Gipuzkoan puntia-puntian gokatzen dugula administrazioaren modernizazioari dagokionean. Ilusioz betetako prozesua izan da. Lan ordu asko eraman dizkigu, eztabaidak eta aurrekontuari begira ahalegin izugarria, baina erronkak pena merezi izan du. Danok ari gara gobernantza modu berriak horren inguruan lan berezi bat egiten, danok nahi dugu beste modu batean garatu politika publikoak, denok gara beharrezkoak eta hor zuzeneko arreta, erantzun zuzenak ematea herritarrei ezinbestekoa da. Beraz, sorionak egindako lan guzti honegatik. Nik uste gainera erronka polita duzuela, benetan diot. Eta nik esango nuke gainera, bilaguna sartzen dela momentu honetan, Gipuzkoako udalenen artean lehen mailako zerbitzu bat edukitzera. Udalaren bulegoan, dekorazioaren bidez memoria berreskuratzeari keinu bat egin nahi izan diogu. Iraganari begiratu, hark osatzen baitu gure talde identitatea 12 jaunatar gisa. Eta horrek burujabetza berreskuratzen azken hamarkadatan administrazio publiko mailan eman diren pauso erraldoietaz gogoeta egitea eramango gaitu.